Gaurko Gazteratu saioan, Jaso ikastolara hurbildu eta bertan Naro Agirre elkarrizketatuko dugu. Arratsaldeon, Naroa. Arratsaldeon. Lehenik eta ben nor zaitugu, aurkeztu zakezu pixkat zure burua. Ni Naroa Agirre naiz, DBH-ko bigarren mailan nago eta musikalaren bigarren urtean nago orain. Zein da aurtengo Jaso musikalaren izena? Aurtengo musikalaren izena T4000 hegaldian da. Gazteleraz, en el vuelo T4000. Eta zeren inguruan doa pixkat azaldu aldiazu? Aurtengo gaia autismoa da, eta orduan bi protagonista daude autismoa dutenak eta beraien laguntzaileak proposatzen die bidai bat egitea beraien autonomia erakusteko. Kasu honetan Latinoamerika da, eta han bertan hango kulturak ikasten dituzte, jende berria ezagutzen eta baita autismoa duen beste batekin topatzen dira, hasieran ez ekitena, eta hori erakusten diete jendeari ez diela autistak, baizik eta autismoa dutela, eta altua izatea bezalako, edo betaurrekoak eramatea bezalako ezaugarri bat dela. Zergatik erabaki zenuten aurten gai hau lantzea, ez? Nondik sortu zen ideia hau? Hasi ginen ideia ezberdinak esaten, eta burura etorri zitzaigunean autismoaren gaia, iruditu zitzaigun musikal polit baten algenuela, eta baita mezu garrantzitsu bat izanan zela jendearentzat, eta probetxu atera algeniola gaiari. Zein da zuk betetzen duzun papera musikal honetan? Ni dantzaria naiz, baina gero ere gidoilari taldean nago, eta baita komunikazioarekin laguntzen dut. Nola izan zen dantzari izateko prozesu hori, ez? Nola izan da lanketa prozesu hori zuretzat? Casting bat dituztu sartzeko taldean, eta ero azken finean guk ditugu dantza guztiak hasieratik, eta segun ze dantza estilo imar duzun, hasten gara bilatzen estilo horri buruzko pausu ezberdinak eta horrela, eta hasten gara sortzen gustoko dugunarekin, baina baita ere kontuan hartzen kultura edo dantza mota hori jarraitu behar dugula berdin egiten. Gidoilaritza lanak egiten dituzula esan duzu ere, zer da zure gustokoena gidoilari izatearena? Niri gehien gustatzen zaidana da azken finean musikala hasieratik guk egiten dugun zerbait dela, guk egiten ditugu testuak, sortzen ditugu pertsonaiak, trajeak eta dena, abestiak ere abestien letra guk egiten ditugu, eta orduan azkenan gauza polit bat da, zen esan dezakegu guk musikala hasieratik egin dugula. Eta zaiena, ez zelan oso gogorra? Nik uste dut zaiena hasierakoa dela, izan ere, ideia asko dituzu buruan, baina ez daukazu bat finkoa dena musikal oso bat egiteko, zen azkenan dituzu ideia, baina oso txikiak, eta orduan joan barzara lotzen gauza txikiak koherentzia izateko historiak eta ulergarria izateko. Jaso musikaleko beste musikalen batean parte hartu izan duzu, edo hau izan da lehenengoa? Hau nire bigarrena izan da, aurrek urteko Sutan musikalean ere partaide izan ditzen. Eta nola sortu zitzaizun zuri musikal batean parte hartzeko nahia, ez? LH-en egoenean musikala ikusten nuen, izan ere ikastolak eramaten gaitu, eta gustatzen zitzaidan proiektua eta esaten nuen. Niri ere gustatuko zitzaidan esperientzia hori bizitza, zen azkenean helduak etortzen zirenean esaten zuten oso ongi pasatzen zutela, proiektu polit bat zela, eta orduan esan nuen zeratik ez, eta sartu nintzen, castinga egitera apuntatu nintzen. Entzengo dugu pixkatere musikala beraren inguruan. Maiatzaren 5ean estreinatu zenuten Barainengo auditorioan, zelako harrera izan zuen? Jendeari asko gustatu zitzaion, izan ere kolore asko zuen musikal honek, gauza berriak egin genituen, eta iritzi oso positiboak entzun genituen jendearen partez. Zer ezberdintzen du musikal hau jasoko egin dituen beste musikalekiko? Nik uste dut musikal guztiak bereziak dira, saiatzen garelako musikal bakoitzari gauza berezi bat jartzen. Adibidez, aurten teloia
teloia ez da ireki, baizik eta ja irekita hasi da, eta dantzariak hasi gara butaketan jendearekin hitz egiten eta gero ere aurten lehengurtan zen bezala, musikalerdian jaitsi gara jendearekin kontaktua izatera, eta estenografiak ere asko egin du. Zein uste duzu dela gakoa edo klabea jaso musikalak daukan arrakasta bezain handia izateko? Nik uste dut asko egiten duela ikastolako proiektu bat izatea, zer azken finean gara DBH lehenengo eta laugarren mailan gauden ikasle batzuk hasi garela proiektua sortzen, eta nik uste dut hori dela jendeari gehien gustatzen zaiona, eta azkenean garelako ume batzuk egiten musikal bat. Entsaioak egiterakoan, imaginatzen dut, zuei suposatzen dizuela ez zuen denbora libre asko, nola antolatzen dituzue entsaioak eta nola egiten dituzue? Hasieran entsaio finko batzuk daude egun batzuetan, baina gauza da ongi antolatzen bazara, gero erresa da, zen azken finean jakin baduzu, denbora aterako, denbora beharko duzu hori egiteko, baina beste gauza batzuk bezala orduan, dena antolatzen duzu esaten, egun honetan daukaten txaioa, arratsaldean ikasiko dute dorrela, bazkenan egin daiteke. Denbora ateratzen duzu, ez? Nahi duzunerako. Etorkizunari begira, fiskat, nora eramango duzue musikala edo ze daukazue hemendik gutxira? Beste aktuazio batzuk ditugu, adiez Miserikordian, ekainean, baina gero ere Erasmus proiektu bat daukagu, eta hemendik gutxira Hungriara joaten dira. Hango ikustera nola lantzen duten eta hemengoa ere erakusteko, eta hori nik uste dut saiatuko gara jarraitzen musikal polit eta berriak egiten, eta zertatzen. Budapestera joango zarazu? Ni ez, joaten dira ni baino helduagoak direnak. Gustatuko litzaizuke joaten? Niri baina azkenean helduagoak dira, denbora gehiago eramatute eta jatokatuko zait. Seguro baietz. Bukatzen goaz, zer esango zenioke jasoko musikalean parte hartu nahi duen norbaiti? Animatzea, agian beldurra ematizu kastinarena edo, niri ere ematen zian, baina nik uste dut hori agian musikal prozesu guztian urdurien jartzen zain momentua da. Eta azkenan gero ongi pasako duzu, jendearekin harremanak ingo dituzu, adibidez jende helduagoarekin, zuk egindako gauza bat izango da, eta hori animatzea eta ikustean alakoa den. Noiz pentsatu izan duzu musikala alde batera uztea edo? Ez, nire bigarren urtea izan da, hurrengo urtean 3. Baina gustatzen zait proiektua eta ez dut izan momenturik esaten, ezin dut denbora eman honetara, behar dut beste gauzatzutara, azkenan antolatzen jakin izan dudalako eta ez dut uste utzeko doanik. Negatik ja amaitutzat ematen dut, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun edo zerbait esan nahi duzun? Ez, oraindik ikusi ez baduzue, baluarten egongo garela urrian, eta horian ematzen zaituztegula musikal berria ikustea. Eskerrik asko, Naroa. Zerraitik. Kaixo, Jone, zer moduz? Kaixo, oso ondo, hementxe. Eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik, zehazkizu Moki elkarteko kidea zara, beraz gustatuko litzaidake, hasteko azaltzea zer den elkarte hau, ez? Bai, guk lan egiten dugu azkenean ez, hezkuntzan batez ere, lantzen dugu adimen emozionala, gaur egungo teknologian eragina batez ere sare sozialak, bideojokoak eta beste plataforma batzuk nola eragiten diguten, ez? Adikzio, ez adikzio, harremanetan eragiten dutena eta aztertzen dugu. Eta gero sexualitatea lantzen dugu bebai, ez? Horrek hirurak daukaten interakzioagatik sortu zen ideia ja orain dela 6 urtetxo gitxi gora bera, beste modu baten nahi genuelako ere olako gaiak. Saio parte hartzaileak bultzatzen saiatzen gara, hurbilak ere, ez? Ze azkenean danok ez dugu hizkuntza berdina erabiltzen horrelako gaietan, eta saiatzen gara bai ikasle, guraso edo irakaslekin gaudenean, marko bat sortzen
eta metodologia bat sortzen, hurbiltasun hori eta pedagogikoa izateko saiatzen bideo horrek egiten horrela, saiatzen gara. Eta, bueno, orokorrean hori izango zen emuki, bai. Nolabait esango genuke zuen hiru ardatzak emozioak, teknologia eta sexualitatea direla, ezta? Zergatik erabaki zenuten nolabait teknologia hori zuen ardatzetako bat izatea edo zehazki esparru horretan lan egitea? Bueno, azkenean gaur egun ezin dugulako ukatu jendarte digital baten bizi garela, danok erabiltzen dugulako gehiago edo gutxiago, eta gainera erabiltzen ez badugu ere eragina dauka gugan, ez? Ontxe bertan, adibidez, modu egokian erabiltzen ari gara horrelako difusio bat egiteko eta alde ona ere ikusi behar dugu. Baina, klaro, kontrapartida horrek, eragin handia dauka batez ere aurretan erabengan, ez? Jarriko genuke fokoa, ze askotan esaten dugu bai, eta guk ere gurasoekin gaudenean ere izaten dugu, ez? Gaude natibo digitalekin, baina inork ez diete erabiltzen irakasten, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Ezin dugu izan, natibo digitalak dira, eta ja, pantaiak eta behar dugu eskolan, leku guztietan, ezka haiek badakite, gu baino gehiago. Bueno, haiek badakite erabiltzen gu baino hobeto agian, baina ez dute dominatzen, ez? Jendartean dauden hainbeste patita horregatik ere, sexualitatea, horregatik ere, ez, emozioak daudelako presente gure bizitzan jaio aurretik. Orduan, ikusten dugu ezinbestekoa, bai adimen emozionala eta bai sexualitatea, ulertzen sexualitatea pertsonak garena dela, ez, azkenean guk ere egiten dugu lan sexualitate sustantibotik, ulertzen duena da pertsona eta bere bizitzako esparru guztiak, bere identitatean eta bere izateko moduan eragiten duen guztiari heltzen diola, ez? Orduan, hori izango zen olako azaren sakonagoa. Eta, azaldu duzu nolabait zeintzuk dira zuen helburuak edo elkarte bezala egiten duzuen lan orokorra, baina hori lortzeko ze lan zehatzagoak egiten dituzu edo ze ekintza antolatzen dituzu edo nola egiten duzute lan? Bai, guk batez ere egiten dugu esparru komunitarioan eta fokalizatzen dugu eskolan, ze azkenean errezagoa izaten da ere pertsonengana heltzea eskolatik, ez? Eta sinisten dugu bai eskola eraldatzaile batengan eta uste dugu horrelako gaiak gehiago, eta esaten dudanen gehiago da, ordu gehiago noski, ze pertsonetara heltzeko azkenean eskuartze sakonak egitea da gure helburua, eta lortzen ari gara ere zenbait herrietan horrelakoak ampliatzea eta gabiltza apur bat hori lortzen, ez? Batez ere lantzen dugu berdintasunetik edo prebentzio arlotik ere eskakizunak egiten dizkigutelako eta guk sortuta ditugun programa batzuen bitartez edo egiten ditugu ere programak apur bat haien errealitatera hurbiltzen. Orduan eskatzen digute zer konkretua eta hori egiten dugu. Izan daiteke tailer solte bat edo izan daiteke esku hartze, hori, esaten nuena, sakonagoa dela apur bat gure helburua. Eta esango zenuke nolabait gaur egun gai hauek hezkuntzatik modu egokian lantzen direla edo nolabait falta hori ikusten duzu? Ikusten dugu biak, ez? Azkenean ez, txanponaren bi alde horrek bai dago jende oso inplikatua eta gaian ez dut izango interesa, baizik eta beharra ikusten duena, baina gero ere badaude erresistentzia asko, ez? Normalean erresistentziak heldutasunetik datoz, eta guk ditugun kontzeptuetatik, ez? Adibidez,
sexualitatearen kasuan eta egiten den sexuaren kasuan, zezkenean sexualitate hitz egiten dugunean, ez dugu sexua hitz egiten eta erotikaz beti, eta hori ere esan beharra dago, ez? Eta nire ustez, hor ere daukagu pista bat, esan behar dugu hori, orainik. Orduan, lan asko daukagu egiteko, ez? Fokalizatzen badugu sexualitate hitza bakarrik egiten den sexuarekin. Eta nik uste dut hor ja daukagula pista oso handia. Eta da, helduek, bai, batzuk, gero egongo dira jarrita dauna gaia, baina nik uste dut urteak ja daramagula gai hauek lantzen, eta bueno, azkenean egokiena izango zen hezitzailea eta sexologoaren figura desagertzea, ez? Baina zoritxarrez, bueno, edo zorionez guretzako, ze guri gustatzen zaigu gure lana, eta horretan gabiz, ez? Baina, azkenean begiratzen badugu begirada, ez? Optimista batetik, hori izango zen egokiena. Bai. Aipatu duzunaren arira, ze esparrutan edo ze gai zehatzagotan esango zenuke nabaritzen dela oraindik horretan lana geratzen dela edo oraindik egin beharra dagoela? Bueno, batez be, uste dutenak informazioa mugitzeagatik eta galderak erantzuteagatik edo planteamendu batzuk egiteagatik pertsonak nolabaiteko ideia zirriborroak sartzen ari garela, ez? Pentsatzen badugu 8 urtekin edo 5 urtekin ezin dugula sexualitatea landu, erratuta gauz. Eta hori da oso errore handia. Sexualitatea esaten dudanean, esaten dut esparru digitalean, esparru fisikoan, hau da, esate baterako garrantzitsua izan daiteken ardatzatxo bat izan daiteke harremanak. Esan nahi dut, gure harreman guztietan gure identitatea dago, gu garena mugitzen gaitu txiki-txikitatik, ez? Orduan, hori sexualitatea lantzea, limiteak jartzen jakitea sexualitatea ikutzen du ere, emozioak ere, Orduan, zan nahi dut, horregatik 3 ardatz horrek, eta hori ez badugu ulertzen, ez dugu ulertzen izaki bera, ez, gizaki bera garena, eta horregatik da hain garrantzitsua. Landuko dugulako nola ez heldu, ez dakit, 30 urte edo 20 eukitzera, eta pertsonei nola hitz egin ez jakin, edo hainbeste, ez, nerabezaroan dituzten hainbeste burutazio, hainbeste galdera, modu askeagoan bizitzeko ez bide horrek sortzen baditugu, arinago, pertsona askeagoak izango gara, ez? Eta suposatzen da, esango dut utopia, baina zoriontsuagoak, edo behintzat lasaiago biziko garela, edo gurekin hobeto konektatuta, eta danok nahi dugu hori, ez da? Eta okerrez banago elkartea duela 6 urte sortu zela, esan duzu, ez da? 6 urte horietan, bueno, nolabaiteko ez dakit aldaketa nabaritu duzu edo gauzak aldatzen ari dela edo aldaketa hori oso motela da oraindik? Aldaketa hori oso motela dela, esan aldugu oso argi, programa batzuk funtzionan dutela, esan aldugu oso argi ere, eta hori, behintzat ez begirada positiboa ematea ere, jarraipena dituzten programak eta postu hori egiten dituzten ez, udalek edo eskolek, ikusten dugu inpaktu bat duela, ez? Noski, inpaktu bat du ere, non gurasoek, irakasleek eta agente desberdinek lotura bat duten, eta gero ikusi dugu ere, ikusten ari dela sare sozialek, pornografia eta bestelako esparru digitalak, beti egon direnak ere, esparru fisikoan eta jarraitzen dutenak, azkenean pornografia ez da gaur egungo joera bat, ez erotika lantzeko zer, eta aldizkariak egon direz, oindalaz urteak eta urteak, ez.
baina bai ikusten dugu lotura hori geroz eta gehiago ikusten dela. Hori bai, badaude korronte pilo bat, eta guke ikuspegi feministatik ere lantzen ditugu gai guztiak, ez? Baina bueno, hitz egin behar dugu feminismoetaz, eta hor badaudela ere, bueno, abia puntu oso desberdinak. Baina hori ere, nolabaiteko aberazgarritasuna izan daiteke lantzen bada hori guztia ere. Ze ikusten ari gara gazteak askotan nahaztuta daudela. Eta horregatik, ez, gure apostua sexologiatik lantzea da. Eta guzti horri heltzea, ze azkenean posible da. Bai, eta, bueno, ja orain amaitzen joateko, galdetzea, zentzu honetan norena esango zenuke dela nolabait erantzukizuna, ez? Gazteak direnak nolabait, zentzu hauetan hezitzeko gurasoen erantzukizuna da, hezkuntzaren erantzukizuna da, nork egin behar du hor lana, edo, guztion lan kolektiboa dela esango zenuke. Kolektiboa da. Kolektibola ez bagoaz, esan nahi dut, beti jotzen badugu individualismora, gauzak ez ditugu aldatuko. Gauzak aldatzen dira kolektibora eramaten. Horregatik oso garrantzitsua da. Horregatik gauzatzu konpondu alditugu, ez, modu individualean noski, baina gure familian edo gure lagunen artean, familia esaten dudan, esaten dut gure ingurunea, ez? Gertatzen dena, jendartearen erreflexua da. Orduan, gu jendartetik ezin gara aldendu naiz eta batzuetan nahi izan, ez? Eta bai argi dago bi alde oso markatuta daudela, batzuk landu nahi duguna, bete batzuk erresistentziak dutenak lantzeko naiz eta nahi izan, orduan helduok landu behar gara haiei hori botatzeko, beti fokoa jartzen da aurretan erabengan, ez? Edo gazteak, baina hori beti gertatu da. Zan nahi dut, gaztek egiten dute, gaztei esan, ze pandemian gertatzen zen, ez? Gertatzen dira, hombre, garai horretan daude, ez? Orduan, nola eskatu aldiegu, eta gero, askotan ez, adibide bat jartzeagatik, adibidekin asko ulertzen da, nire alaba semea ez da urtetzen bere logelatik, danok behar dugu isiltasuna, danok behar dugu gure espazioa, gure intimitatea, hori da intimitatea, ez bakarrik masturbatzea, ez? Orduan, edo bebai, igual atea izten du horregatik, eta hori behar du, ez? Orduan, ez dizu dena kontatuko, eta hori ere ondo dago. Orduan, lasai, egingo du bere bidea. Eta bueno, batez ere holan ez, borobiltzeko zeo zer, aurrekin bai behar dugula joko gehiago, ez? Eta pentsatzea 8-10 urtekin batzuk mugikor bat eskuratzen dutela, baina asko ere lehenagotik badaude tablet bat erabiltzen, batzuk ordu asko edo telebista ikusten. Eta zenbat aukera daude gaur egungo plataformetan ere marraskiak ikusteko. Horrek frustrazioara laguntzen du, horrek emozioen kudeaketan laguntzen du. Orduan, nork jarri behar ditu hor mugak, ez? Bueno, existitzen delako ez dugu hainbeste erabili behar, ez? Eta danok aplikatu behar dugu hori, baina guk aplikatu behar dugu pentsau, ez? Garatuta edo garatzen dagoen burmuin batek ze esfortzu egin behar ditu, ez? Neurologikoki eta emozionalki hori guztia kudeatzeko, barneratzeko. Bueno. Primera ez dakit zerbait gehitzea edo, zerbait gehiago esatea gustatuko litzaizuken esan dugun guztiaren harira? Bai, azkenean gaur egun ere hainbeste preokupazio ditu, hainbeste stres, hainbeste antsietate, konektatzea gehiago gurekin, ez? Gurekin eta hurbil daukagunekin ez. Zer egin aldugu, pantaiekin, beste gauzatuk egin, dana egin behar dugu eskulanak egin, noski egin aldutugula, hor daukagu Google bilatzeko hainbeste gauza eta hainbeste aukera. Baina ez dakit, guazen naturarekin konektatzera, guazen hurbilekoen konektatzera, hor dago. Eta igual lehenengo gunean aurre edo nerabe batek kexau egingo da, eta zango da, ez dut hau egin nahi, baina hori ere beti gertatu da. Ez badugu sustatzen beste aisialdi bat, guretik, eta haiei motibatzen,
ez dugu egingo. Etxean begu, eta gu ere, gaude, telebista ikusten edo seriak ikusten, haiek berdina egingo dute. Guk liburu bat hartzen badugu, haiek liburu bat hartuko dute seguramente. Edo galez, baina eredu gara, ez? Orduan, guazen eredu izatera. Eta guazen konektatzera haiekin. Bai, Ez dakit. Bueno, mila esker Jone gurekin hitz egiteagatik eta noski egiten duzuten lana egiteagatik. Mila esker zuri, Ane. Ondo segi agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.